Duela urte bat inguru, Nafarroa iparraldeko hainbat eskualdeko emakumeok, gure ahotsa altxatu eta heteropatriarkatuari planto egin genion. Goizean, herri bakoitzean ekitaldiak eginez eta arratsaldean Lesakako karrikak eta plazak betez. Aurrekariri gabeko mobilizazioa izan zen, baina historikoki bere eskubideen defentsan borrokan aritu izan diren hainbat eta hainbat emakumeen kemenagatik ez palitz, etzena posible izango. Hala ere, erran genuen bezala, eguneroko borroka da eta emakume guztiak libre izan arte ez dugu etxiko. Aurtengo martxoaren 8an Euskal Herriko Mugimendu Feministak grebarako deialdia egin du eta lehenengo urtean bezala, Xareta, Bortziriak, Malerreka, Bertizarana eta Baztango eskualdeko emakume feministok bat egingo dugu grebarekin. Aldi berean, Euskal Herriko Mugimendu Feministaren autonomian berresten gara. Gauza korrela ez dugu mugimendu feministaren borroka inor xurgatzerik onartuko. Horregatik, mugimendu feministak zabaldutako iruditegi, mezu eta aldarrikapenak erabiltzeko gonbita luzatzen dugu. Bertze sindikatu, alderdi edota antolakundeen kolore eta siglek protagonismoa bereganatu ez dezaten. Martxoaren 8an emakumeok, transok eta boierok lan guztiak utziko ditugu eta karrikak hartuko ditugu berriro ere. Greba feministarekin heteropatriarkatu kapitalistari planto eginen diogu. Bizitzaren eremu guztietan eginen dugu greba, ordaindutako lanetatik doan egiten dugun lanetaraino. Greba sexualitatean, gure kontsumo ereduan, familia eraikitzeko ereduan, jakintzak eraikitzeko ereduan, arrazakeriaren antzinean, edertasun ereduaren antzinean eta zapalkuntza guztien antzinean. Patriarkatuak alboratzen gaituenok erdigune hartuko dugu, transon, boieron eta emakumeon bizitzak erdigunean jarri nahi ditugulako. Horregatik, bortz ardatzetan antolatu dugu greba. Pentsionista, ikasle, zaintza, enplegu eta kontsumo greba feminista izanen da. Bizitza sostengatzeko ardura kolektiboa eskatzen dugu. Hortako, zaintzaren berrantolaketa soziala aldarrikatzen dugu. Politika publikoen zeharkako ardatza izan dadila. Personen zaintza ez dadila zapaldutakoon eskubideen bizkar geratu. Finean, paktu sozial berri bat eskatzen dugu. Bide hortan, parekidetasuna bermatzeko, politikak eta berdintasun formalaren garapena ezin bertzean lotu ditugu sakoneko eraldaketa prozesu batekin. Egurtean bezala, greba egiteko eta grebaren parte izateko hainbat modu egongo dira emakumeontzat. Lantoki eta ikasgeleetan greba egitea. Gure herri, auzo edota hirietako mobilizazioetan parte hartzea. Zaintzeari uztea. Amantala balkoian zintzilikatzea. Gure eskualde edo arloan greba zabaltzea. Besoko morea eta txapa jartzea. Grebarekin bat egiten dugula adierazteko. Martxoaren 8an ez kontsumitzera deitzen dugu baita ere. Hiriak, herriak eta auzoak geldiarazi nahi ditugu. Eta argi utzi emakumeak gelditzen bagara, mundua gelditzen dela. Beraz, kontsumo ereduaren inguruko hausnarketa eta praktika arduratsua izatera deitzen dugu. Lan eremuan esplotatzen gaituzten eta publizitatearen bidez, kosifikatzen gaituzten enpresatatik kanpo, bertze ekoizpen eredu batzuk posible direla ikusaraziz. Hau guztia kontutan izanik eta herrietan egin ditugun batzarretan oinarrituz, Xareta, Bortziriak, Malerreka, Bertizarana eta Baztango eskualdetako emakumeok, martxoaren 8erako elkarlanean landu dugun egitaragua aurkezten dugu. Eta bertako ekitaldi eta mobilizazioetan parte hartzera animatzen zaituztegu. Goizian zehar, herri bakoitzak bere ekitaldiak eginen ditu, eta guardiko 12etan, herri bakoitzan, emakatea izanen da. Ondotik, bazkari autogestionatuak izanen dira. Arratsaldeko 5etan, eskualdeko emakumeok Elizondoko plaza hartuko dugu. Autobusak izanen dira Elizondora joateko. Arratsaldeko 7etan manifestazio eginen dugu Elizondoko karriketan barrena. Urrengo martxoaren 8an berriz planto egingo dugu eta kaleak, plazak, egunak eta gauak gureak egingo ditugu.